Kaixo, ongi etorri, zor inetxetara. Ze ezaugarri dut Dragoian. Bakizu ze konturatu nahi zen? Bertan, neukala, seinale, osena, behitu nirekin. Ikusten dezuean. Han, justu tutuaren puntan, dagoen zu hori ez da normala. Ikusten dezuen dan, Petronor. Esango dute petrolio erretzen dalako edo izango dala, baino nik esango nuke dragoiren bat kamuflatzen dala hemen nunbaiten, eta hori bere mozorroa dala. Muskiz inguruan zerbait diskutatzen da, zerbait misteriotsua, agian arriskutsua, baino begiratu beharko da. Etorri nahi badezu nerekin, baino mesedez, zarata handirik atera gabe. Prekauzion, oleoductos, eta egia da, ole eta ole nola engainatu nahi izan gaituen dragoi honek. Baino, ikusi behar du laizter, hemen ikusten ditut gaztetxo batzuk, galdetuko diet. Egunon gaztiek. Hau ez da erraza izango. Zuek, badakizue dragoi bolak zer diren? Ez. Adi ikusten badezue, irribarre txikiz esaten didate. Oso serio egotetik, irribarretxo egotera. Hemen zerbait ez da bilondo. Oso gauza misteriotxoa gertatu zen. Sekulako haize bolada altxatu zen, bapatien. Erabat antinaturala. Zerbaitek ez zuen nahi gukure entzuterik. Baina entzun. Eta ezagutzen dezue zuek norbait, hemen inguruko kontu ez eta misterio ez edo askotxo dakiena. Liburutegian, omen dago jakintxu bat. Liburutegia. Batzutan ahaztu egiten zait, Google egon aurretik, norbaitek zerbait etzekienin, liburutegira juten zela. Gero arte gaztiek, naiz guztiz filatzen. Begirada gurutzatu horiek zehose isputatzen digute. Baina aurrera beharko dugu. Muskizeko liburutegira jun beharko dugu. Muskizeko liburutegian gaude eta hau omen da Euskal Herriko liburutegirik teknologikoena. Ikusten dituzue teknologia berriak, jakintzaren zuloak, hemen ikusten dut jakintxoa izan daitekena. Kaixo, zu zara hemengo jakintxoa? Bai, nahiko jakintxoa naz, baina ura ni baino gehiago. Kaixo, zu zara hemengo jakintxoa? Bueno, bai, baina ura da jakintxoa. Noski, benetako jakintxoek bakarrik dakite, ezer gutxi dakitela. Agian, biak dira jakintxoak. Zuek badakizue, dragoi bolak zer diren. Zergaitik, Oso importantea da. hori oso arriskutsua da. Bai, benetan. Ez du parezi. Lagunduko didazue. Iaz norbait etorri zen. Bai, egia da eta. Gizajoa. Baina nire destinua da, nire patua. Nik topatu egin behar ditut. Venga, etorri goaz. Arriskua aipatzen dute behin eta berriro. Gazte horiek lehengokoak dira. Zerbait esan nahi digute. Gure lagun batek, dragoi bat ikusi zuen, baina oso arriskutsua da. Hori zen iskutatzen zutena, datu arriskutsua. Baina azkenean aitortu didate nora jun. Torri, erakutsiko dizuat. Torri. Kaixo, hemen gaude hirurok, Fernando eta Imarekin, liburuzainekin, eskertu nahi diet egindako guztia, eta ikusi dezue ze aktore onak diren. Mila esker gure liburutegira etortzegaitik. Gure liburutegi ez da bideon agertzen den bezain tristea eta gu askoz frikiagoak gara, baina bueno, moteldu egin gara Ez da, ondo ateratzeko. oso ikusten. Nik gomendatzen dizuet Euskal Herriko liburutegirik frikiena. Zaratatxoena be bai. Bai, baina zarata oso jende jatorra dagoelako. Bai, ea etortzen zareten.